Sukarrietako etxea da. Oso paisai eder batean dago kokatuta, eta hemen egon gara astebetez. Leku hau Sukarrietako zelai baten alboan dago, kokatuta. Inguruan bi futbol zelai, kolumpio batzuk eta bi piztina daude. Hau Sukarrietako jantokia da. Hemen gozaldu, bazkaldu eta afaldu egiten du. Jantokian hainbat aurrietan esertzen gara, bi eskolak nahaztuta. Erregat ikastetxea eta Zubeikaban institutokoa. Hau sukaldea da, hemen janaria prestatzen da. Kaixo, hauek Erregatoko mutilen logelak dira, hemen dauzkazue oheak. Hau Ibaidoreko neskeko logelak dira. Hau Sukarrietako ludoteka da. Hemen jendeak joku desberdinetara jolasteko aukera dute. Hau Lozdirako beste gela da. Hemen jolasteko materiala eskuratu da. Hemen azken gauan diskoteka antolatzen da. Kaixo, ¿cómo me llamo? Erregatoko ikastolan ikasten... Kaixo, han duzue, Erregatoko ikastetxean ikasten dut, bale, nada. Kaixo, han duzue. Kaixo, han duzue. Bale, jo... Hau izan da dena eta eskerrik asko zuen arretagatik. Espero dugu zuek gu bezain ondo pasatzea. Esaiozu euriari berriz ez jausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Eusten nauen soka zara, peitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na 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 na.